Gure kuadrillako historia bat izan zen, Nik 19 urte nituen, mirrik, oraingo mirrik, gezera 18, osea, gaztea ginen. Eta ikusten genuen, bazela beharra, aur entretenimentu baten beharra zegoela. Ze Donostian batez ere, ni donostiarra naiz, Donostian bizi izan naiz, eta bizi naiz, beti, aurtxoak ikastola batetara joaten ziren, baina ez zuten euskara zen asignatura bat edo ala beharrez eskolan edo ikastolan erabili behar zuten hizkuntza bat, baina gero gurasuek euskaraz ez zakitelako, bere inguruneak euskaraz ez zekielako, euskarak ez duen beste ezertarako balio. Eta orduan esan genuen, euskara demostratu behar diogu euskarak balio duela. Eta aur bati demostrazio hori egiteko politena da diversio era bat ematea. Ikasteko, egiteko, eta danako. Esan genuen, zen asmatuko dugu, ez genekien zer egin, ez genekien ginol bat egin, edo antzerki egin, eta bururatu zitzegun, pailazo talde bat egitea gauza erreza izango zela, lan gutxi emango zegoela. Iten genitu mila, zein godeu. Baten, baina ez da gizierto nork botako zuen ura. Baina, ederki legoke, umei, pailazo hausten zaizkide. Baina gara jaten ez zanolakoik. Eta gaina pailazoak asko gustatu, baina gutxi ikusten zian. Zirko bat etortzen zanean, taulakotan, ez? Eta, batek esan zuen, eta pailazoak, atrebituko algea, eta, atrebituko gea. Eta horren, nik uste, Xavier aukeratu zala listo izateko, seguramente, tipo estandarren azalako, alturaz, eta euskeraz ondo egiten zuelako. Gero, ni traketxe hilikeran izketan dana, tontu bat izango da. Eta bigarren tontua, kaskameno izango zena, mutu jarri gendun, harek ere ni bezala euskeraz, baina, orduan, gero ikasi zuen, baina ez genuen jarri mutu, euskaraz ez dakilako, txibetonek izan zen, ez, jarri genuen, gu oso aldarra ginelako, eta gidoirik eta ez errez, eskematxo bat, zeingo da, eta gero, improvisatzen azte ginen, eta ja 3 persona improvisatzen batean, nahazmen izugarria zen. Horren, bate ere buratu gurtzitzaion, zeratik ez marsan aia bezala, posuixen. Orduan, kontu guztiak kuadrilan egiten egiten, elkartzen ginen, eta den artean hitz egin, eta bar. Eta gero, den artean, baita ere, gu kuadrilan giroan sortu ginen, gu ateatzen ginen, baina arropa prestatzeko, materiala prestatzeko, ideak mateko, kuadrilako guztiak elkartzen ginen, kuadrila, gaiatan hau bila ginen. Kuadrilako histori bat izan zen, eta kuadrilako neskek atondu duzizkiguten jantzi batzuk, pinturak ez dakit nondik atera genituen aurpegia pintatzeko, nik uste Titan Lux horako zerbait emango genuela. Desastre bat, pentsatzen. Hor laguntzaile bikaina izan genuen, Pakotxe beste. Pakotxe beste salna ibiltzen zen, seminarista zen, eta bera, bagizu zinekin gainera, bera, haitutakoa zen pailazun egiten erderaz, seminarioan, Jose Agustin Arrieta idazleakin. Bikote bat zuten. Eta gu ezagutzen genituen, katekezian, ikrekstadu ikasbidean, etortzen zirako funtzioa egitea. Ondo baina. Eta, horon, esalna ibiltzen zen, Pako, hau, lagunduk aldi guzu egiten, bai hoxe. Eta horon, animoso bat, oso emana ezortarako, eta beha lagundu gintuen, akoratzen ez nik pailazo, lehen da biziko galtzak, pailazo galtzak, arker erratutako zian. Nola makilatu, aurkatu zion, gidoitxu batzuk ere ekarrizkigun. Eta esan zigun, nik baditut gidoi batzuk, eta eman zizkigun gidoiak, guk gidoi horiek euskeratu genituen, eta atondu genuen, eta benga aurrera. Eta egin genuen lehenengo jaialdia, martxuan, 1972an martxuan, eta egin genuen emanaldia, pailazun emanaldia, eta gero kresalan sotoan, orain gauden lekuan bertan sotoan, txokolatada egin genuen. Eta, hil hortatik hasi ginen, baina narrazkeri erabatekoa. Eta alare, gure esmo zen, kresalan egitea, eta listo. Baina etorri zian, jaialdi eta horietako batean, pailazun genuenean, aieteko ikastolako batzuk, ez zitoki, zan, familia hura, oso aieteko familia
oso euskaltzalea. Bueno, torreko zaitzea. Eta ez itokin da. Jo, torreko batzinateke aietera saio egitea. Jungo da bat. Da jengoina, eskema bera, saio bat pailazuena. Lehendabiziko saiotik ez daukagu argazkiri, baina bigarren saioko argazkia badauzkaguan ez itokinea, matematika ateratako. Eta gauza beren genuen, pailazo zera batzuk, eta gero, txokolata da, aurrentzat. Eta zen bueno, guk antolatuko du, baina txokolata da zuek antolatu, guk ez da. Bai. Eta egin genuen. Eta hola... Orduan egun baten, etorri zaigu Pako Etxebeste. A ber, erronka jarriko izuet. Eta zein da erronka? Don Jose Manuel Barandiarani omenaldien bar diote, ondila, ataunen, 3 asteko omenaldia. Ekitaldi mordoa. Eta, zantzun, eta egun baten izango da, aurrentzako eguna. Eta zuek badakizu Jose Manuel Barandiaran ere, pailazo xamarra izan zen. Hara, eta hori, zurtzen zaizue, eskaintzen bazaituztetan aktuatzeko egun hortan. Bol, beak harrebana zeukanan autonen proisto, eta joango da. Nahi duzu eta, zer zerat eta euskala pailazoak, bai, torri, joan ginen, eta lehenengo aldiz, jende pilo baten aurrean, eta batez ere leku askotatik etorritako jenderen aurrean egin genuen emanaldia, eta hori izan zen, ustekabean ezagutara zigintuen histori bat, eta... Imanol berarekin, Imanol Urbieta berarekin, orduan oso polita egin gendun, eta ardeitzen gintuen, eta zarutza joaten ginen, frontoi txikian atuatzea, behak antolatzen du jaialtan, orduan hasina baita ere ondarrura juten, harreman egin gendun txotxongilo taldearekin, gu baino urte bete lehenago sortu bazan, Manolo Gomez den Karnigenoa, oso adiskiden ginen, eta ja handik aurrera askotan herrietara juten ginen elkarrekin. Denen pailazuen Kiskimiskitak eskabeloen saio bat, txotxongiloen emanaldia eta beste saio bat pailazuena. Dako, gehatzen zen, funtzio oso kompleto ba. Garai hartan zegoeneako. Eta hola xipili ginen, 13 urtez. Gero baita ere izan genuen harreman oso polita Xabier Gereñorekin, ekintzaileen agarmena zanta, antolatzen zituen Bilbon bereziki gauzak, Santiago Apostolan zuen. Garai hartako jaialdiak gaur egun eliateke ulertuko, nire horatzen naiz, 3 orduko jaialdiak. Eta aktuatzen zuten, Xabirletek, Lourdes Iriondok, bertsolariak gutxi zeuden ordu, baina igual bertsolari bat, gu, dantzariak, kriston azmena, ura izan zen, anabasa. Dana, baina, festa giro ona jartzen zen hori bai. Eta euskaltzaletasunak, hain egoera pobrenulazion, dana barkatzen zuen. Euskaltzalea guztua. Eta gure bai.